Arratsaldeon, gaur abenduak 12 osteguna, arratsaldeko 3. Momentu honetan, zozketa bat, urteroko zozketa egingo dugu, Durangoko merkatariekin egiten dugu zozketa, familien artean eta hezkuntza komunitatean, 100 sari banatzen. Urtero lez, dakizuenez, banatzen da 500 euroko sari bat, 100 euroko 51 sari, eta 50 euroko 58 sari. Erabiliko dugun sistema urterokoa hartuko dugu gogorri batetik. Zenbaki aleatorioak, egun zenbaki emongo dauzkun. Aplikazio bat, eta banatuko dugu 100 sari, 788 familia edo hezkuntza komunitateko kideen artean. Horretarako erabiliko dugu, hemen laguntzaile etorri diren, Sare, Katixa eta Mikel. Eta Mikelek egongo gotza, botoiari, zake egongo gotza momentu honetan. Osartzen zara, botoiari zake egiten? Emon! Bai. Hau! Torri, kamara, ikusteko, irabazlea, 370 zenbakia izango da. Gero, hortik berontz, egongo dira. 52 sari, aipatu duen, 51 sari 100 eurokoak, eta 50 euroko beste 58 sari. Zorionak irabazleei!